Kaixo, gaur ikusiko dugu nola S-Learningeko edukiak nola igo Moodle formatua. Erabat erabilgarria dira, biak software librea dira eta erabili genezake. Bi formatotan eramaten ikasiko dugu, web formatuan eta Scorm formatuan. Sortu ditugunak S-Learningen Moodlera eraman. Oazen ba. S-Learningen gaudela, joango gara, fitxategia, esportatu eta lehenengo web formatoa egingo dugu. Fitxategi konprimitua. Hemen izena emango diogu eta gorde. Moodleen gaudela, edizio formatuan egon behar dugu, esango diogu eduki berri bat. Eta edukietan fitxategia aukeratuko dugu. Izena eman, fitxategia igo, aukeratu zip formatoa, zip artxiboa, gure proiektuarena, igo, hemen egin behar duguna da, lehenengo deskonprimitu. Ireki, deskonprimitu, eta fitxategi pila bat ateratzen zaizkigu, baina topatu behar dugu index fitxategia. Hemen daukagu, hau irekiko dugu, eta esango diogu fitxategi nagusi bezala hartzeko, hemendik irekitzeko. Importantea, itxuran, pop formatoa jartzea, pop. Zergatik, hau leiho berri batean irekiko delako, ez Moodle barruan, eta ikusteko egokiagoa da. Gorde eta erakutsi, ediziotik aterako gara, eta honela ikusiko dugu. S-Learning proiektua egin dugu bezala. Eta beste aukera izango da Scorm formatua. Esportatuko dugu, hezkuntzarako estandarrak, scorm.bi. Izena eman eta deskargatu. Orain Moodleen gaudela, edizio moduan, sortuko dugu beste jarduera bat, eta hemen aurkituko dugu Scorm paketea. Izena eman, igoko dugu, aukeratu, Scorm, zip formatuan, ireki, eta horrela utziko dugu, zip formatuan, baina honi ere esango diogu irekitzeko leiho berri batean. Gorde eta erakutsi. Eta hemen, sartu, eta honela ikusiko genuke. Proiektua beste modu batean ikusten da. Hemen navegatzeko aukera daukagu. Formatu honek dauka bentaja da guk S-Learningen jarduera ebaluagarriak egin baditugu, igotzean Moodleen ere ebaluagarriak izaten jarraitzen dutela. Bakarrik paginako jarduera bat jarri genezake, hori bai. Baina Moodleen ebaluatu genitzake S-Learningen sortutako jarduera ebaluagarriak. Baina ikusteko bakarrik balin bada, egokiagoa da web formatoa. Bueno, agur ba.